Belgikako justizia Carles Puigdemont eta harekin dauden 4 kontseilariak aske utzi zituen bart, kautelazko neurriak jarrita auzitegi nazionalak haiek atxilotzeko agindua bidali ondoren atzo goizeko 9:00 aurkeztu ziren bortzak Belgikako epailearen aurrean deklaratzera. Modu honetan, beraz, abenduaren 21-eko hauteskundeetan parte hartu ahal izango dute, BDK alderdiak adierazi du dagoeneko Puigdemont aurkeztuko duela zerrendaburu, eta hori bai, kanpaina atzerritik egin beharko dute. Kataluniako kaleak eta plazak jendez gainezka bete dira bertze behin asteburu honetan Jordi Cuixart, Jordi Sánchez eta gobernuko 8 kideen askatasuna eskatzeko. Bartzelonako Unibertsitat plazan antolatuteko hitzorduan bertzeak bertze 1 milioi bat lagun elkartu ziren kartelak han eta hemen paratzeko. Per tant, una mobilització que ha de ser de grans dimensions i que expliqui per nosaltres i davant d'Europa per què estem indignats amb l'empresonament dels nostres governants i per què exigim la seva llibertat. Que l'estat espanyol ha d'aturar la repressió contra bona part del poble de Catalunya, que s'ha d'alliberar aquests presos, que no es pot aplicar aquest article 155, que és una vergonya democràtica. Eta Kataluniako 10 ordezkariek kartzelan jarraitzen duten bitartean, agenda beteta dator bertze behin Katalunian izan ere, abenduaren 21-eko hauteskundetara begira daude dagoeneko alderdi politikoak. Gaur, Albano Dante Fatxinek dimititu egin du bertzeak bertze Madrilgo bazkideekin dituen tirabiren harira. Atzera kontua martxan da eta bihar amaitzen da koalizioak aurkezteko epea. Katalunian Komuk gaur adierazi du parte hartuko duela eta Xavier Domenak aurkeztuko duela zerrendaburu. Bien bitartean, asteazken honetan, azaroaren 8an greba orokorrera deitu du intersindikalak. Mobilizazioak beraz indar hartuko du aste honetan ere Katalunian. Eta biharamunean begirada guztiak Madrilera itzuliko dira, berriro ere legebiltzarreko mahaieko kideak hitzordua baitute auzitegi gorenean deklaratzeko. Abenduaren 21-eko bozetara koalizioak aurkezteko azken eguna da gaur, eta badirudi alderdi independentistak azkenean programa elkarbanatuarekin, baina zerrenda desberdinetan aurkeztuko direla gogoratu behar da, bai PDK eta baita Esquerra Republicana de Catalunya alderdiek hasieratik egin zutela zerrenda bateratu horren aldeko apustua, baina orain arte behintzat ez dute formula zehatzik topatu. Bitartean, KUPek datorren igandean erabakiko du hauteskunde hauetan parte hartuko duen ala ez, eta hartzekotan nola, eta ANC eragile subiranistak zerrenda bateratuaren aldeko apustu hori berresten du Puigdemont eta preso politikoen parte hartzea aldarrikatuz. És que hi hagi una llista, diguem-ne, de país, una llista amplíssima, que hi hagi tot el govern, que hi hagi tota la gent que està defensant la democràcia, totes les sensibilitats, des del PDeCAT fins als sectors de la CUP o sectors propers a Podem, passant per demòcrates, per Més, per Esquerra, per tothom, per gent independent, per tothom que entengui que ara això va de lluitar a favor de la democràcia i la llibertat. Ens cal una refundació de l'esperit de l'Assemblea de Catalunya en què calia llibertat, amnistia, deien aleshores Estatut d'Autonomia, ara podem dir alguna altra cosa, però que connecti amb aquest sentiment que té moltíssima gent a Catalunya, que van a pel país, que no els hi hem de posar fàcil i que allà on sempre ha perdut l'estat espanyol, allà on sempre la pulsió autoritària ha topat amb una paret, és quan ens hem mantingut sòlidament units en la diversitat. Si les eleccions es produeixen, diguem-ne, en la normalitat que hem descrit aquí, en llibertat, en respecte per totes les opinions, si s'accepta que el programa guanyador es podrà aplicar, encara que guanyi el programa dels independentistes, dels republicans, dels demòcrates, si s'accepta tot això, és evident que si això té l'aval de la ciutadania, serà d'allà en sortirà un Parlament i un govern legítims. Hori esek dira Carles Puigdemont presidentearen hitzak, arekin dauden 4 kontseilariekin batera gaur goizean Monika Terribasekin izandako elkarrizketatik hartuak. Proposamena hori izan da, aldiz koalizioak aurkezteko epea itxita zerrenda desberdinetan, baina elkarbanatutako programarekin aurkeztuko dira alderdiak. Kataluniako kazetarien eskolan manifestu bat aurkeztu dute gaur, intelektual politikarioi eta kultura arloko kide desberdinek Kataluniako politikariei neurri minimo batzuk aldarrikatzeko.
Hala nola, 158. artikuluaren indargabetzea, preso politikoen amnistia eta adostutako erreferendumaren alde lanean hastea eskatzen diete politikariei. Manifestu hori guztira 170 lagunek sinatu dute eta artean Antoni Castells, Ekonomia Kontseilari ohiak eta Josep Lluís Carod Rovirak. És més que les forces polítiques que estan en aquest costat de la taula, és a dir, que saben que la negociació entre Catalunya i l'Estat, ells estan aquí i l'Estat està allà, comparteixin aquests fons. No és només un referèndum, sinó que hi ha d'haver un retorn a la normalitat democràtica, que vol dir que la gent que està a la presó n'ha de sortir, que la gent que té sancions, multes i limitacions de tot tipus, aquestes sancions, multes i limitacions han de ser aixecades, que la gent que és a l'exili ha de poder tornar i que la Generalitat ha de recuperar la plenitud de les competències que tenia fins a aquest moment. Bien bitartean intersindikal sindikatuak biharko deituta zuen greba orokorra kolokan gelditzen ari da, gehiengoen sindikatuak greba orokorrean parte hartuko ez dutela iragarren ondoren. Sustapen ministerioak gaur zehaztuko du deialdia bertan bera uzten duen ala ez. Sindikala osatzen duten Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek gaur deituta dagoen greba orokorra babestu ez duten arren, gaur goizeko lehendabiziko ordutik mobilizazioak nagusitu dira Kataluniako toki desberdinetan. Goizeko lehen orduan erran bezala hainbat errepide eta trenbide itxi dituzte eta egunean zehar bi elkarretaratze nagusi izango dira. Lehena goizeko 12etan eginda, hemen San Jaume plazan ikusten dugun elkarretaratze hau hitzordu honen baitan antolatuta dago eta Generalitateak Katalunian dituen ordezkaritza desberdinen aurrean elkarretaratzeak egin dira goizeko 12etan. Pacíficament, sí, queixant-nos, però sense violència com fan d'altre cantó. Bigarren hitzordua arratsaldean izango da, 6etatik aurrera udaletxe desberdinetan egingo dira elkarretaratzeak eta hemen goitzeko ekitaldia bertzeak Taula per la Democracia elkartearen manifestua irakurri dute preso politikoen askatasunaren alde eta Espainiako gobernuak jazarri duen 155. artikulua ezabatzeko eskatu. Ekitaldi honetan parte hartu dute baita ere Unión eta Asamblea Nacional de Kataluniako ordezkariak ere aipatu dituzten hitzen artean azpimarratu dute bertze orain arte entzun dugun bezala mobilizazioen baketxoen aldeko deialdi hori eta baita datorren larunbatean Bartzelonan izango den manifestazio erraldoiarako deialdiare egiteko aprobetxatu. Socials i poden provocar la pèrdua de llocs de treball. La Taula per la Democràcia continua defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania de Catalunya, sota els principis de l'acció no violenta, la defensa dels drets humans. Avui, ho vaig dir l'altre dia i ho repeteixo, Catalunya és a la presó i nosaltres hem d'expressar aquesta enorme, irritació, indignació que ens suposa aquesta realitat. Exigim que es retirin tots els càrrecs i que es posi punt i final immediat a l'ordre de presó preventiva. Que som un poble de pau, que volem seguir construint un sol poble i que, de forma pacífica, de forma no violenta, de forma democràtica, perquè no sabem fer-ho d'una altra manera, seguirem al carrer. Yes.
ANC eta Omnium Kultural eragile subiranistek gaur goizean aurkeztu dituzte larunbat honetan antolatu duten askatasunaren aldeko manifestazioaren xehetasun guztiak. Manifestazioa Marina eta Pujades kaleen bidegurutzetik abiatuko da, Beruntz, itsasoruntz ikaria etorbidera iritsi arte bertan agertoki bat prestatuko dute hitzarteak egiteko. Mobilizazioaren lehen lerroa oraintxe Kataluniak preso dituen 10 ordezkarien familientzat gordeko dutela ere aurreratu dute antolatzaileek eta jendearen parte hartzearen aldeko deialdia egin dute. Antolatzaileek adierazi dutenaren arabera orain arte 500tik gutxi autobusek eman dute izena. Autzoko mobilizazioen ondoren gaur goizeko 9:00etan deituta zeuden Legebiltzarreko mahaiko kideak auzitegi gorenean deklaratzera. Goizeko 10:00 baino lehentxeago hasi da deklarazioa Carmen Forcadell parlamentuko presidentearekin eta ondoren deklaratu dute mahaiko gainontzeko 5 kideek Pablo Llarena magistratuaren aurrean. Begirada guztiak beraz orain Madrilen daude jarrita eta iturri desberdinen arabera Forcadellek orain arteko estrategia hautsi eta fiskaltzak egin dizkion galderak erantzun ditu. Matxinada, sedizioa eta diru publikoaren erabilera okerra egitea egotzita, gaur Kataluniako Legebiltzarreko mahaiko kideak Madrilgo auzitegi gorenaren aurrean deklaratu dute. Carmen Forcadell parlamentuko presidenteak 155. artikuluaren aplikazioa onartu duela eta urriaren 27an Kataluniako parlamentuak egin zuen independentzia aldarrikapena simbolikoa zela baieztatu du. Egun guztian zehar luzatu dira deklarazioak auzitegi gorenean eta 7 inguruan fiskaltzak jakinarazi du espetxeratzea eskatzen duela Carmen Forcadell eta mahaiko bertze 3 kiderentzat. Joan Josep Nuet eta Ramona Barrufet aldiz fiantzapean aske utziko ustea eskatuko luke fiskaltzak. Orain beraz erabakia epaiaren esku dago eta hurrengo minutuetan jakitea aurre ikusten da. Bien bitartean Katalunia prestatzen ari da larunbat honetan eskatasunaren alde egingo duen manifestazio erraldoian eta gaur ANC eta Omnium Kulturaleko ordezkariek aurkeztu dituzte bertzeak bertze asteburu honetako manifestazioaren xehetasun guztiak. Bé, a poc anem concretant detalls d'aquesta gran manifestació que preparem pel dia 11 de novembre. En aquest moment, avui, a aquestes hores, tenim ja 574 autocars, cosa que demostra que serà una gran mobilització i que la gent ho ha entès així. I també podem dir que estem concretant la capçalera, hi haurà una capçalera institucional de país, com sempre, però en aquest cas afegirem també una capçalera formada pels familiars dels presos. I finalment cridem a que tothom porti el llaç groc o altres elements grocs en senyal de solidaritat amb les famílies i amb els presos. ANC eta Omnium Kultural eragile subiranistek gaur goizean iragarri dituzte larunbat honetan askatasunaren alde antolatu duten manifestazioaren inguruko xehetasunak. Aurkezpena egiten ari zirenean 574 autobus beteta zeuden Kataluniako bazter guztietatik Bartzelonara jendea ekartzeko. Mobilizazioaren lehen ilaraldiz 10 presoen familientzat erreserbatuko dutela ere aurreratu dute antolatzaileek. Aurkezpena egiten ari zirenean 574 autobus beteta zeuden Kataluniako bazter guztietatik Bartzelonara jendea ekartzeko. Mobilizazioaren lehen ilaraldiz 10 presoen familientzat erreserbatuko dutela ere aurreratu dute antolatzaileek. Atzo eguerdian hemen berean Iruñeko udaletxe plazan 100 lagun bildu ziren Espainiako gobernua erabiltzen ari den errepresioaren kontra eta batik bat 155. artikuluaren mehatxupean Nafarroare badagoela salatzeko. Geroa bai eta Euskal Herria Bildu koalizietako ordezkariekin batera gehiengo sindikaleko hainbat ordezkari ere bertan izan ziren. Gure eskudagoko Jon Zirizak hartu zuen hitza. Alderdi Popularra eta UPN etengabe ari dira gure autogobernua zalantzan jartzen eta etengabean Madrili laguntza eskatzen diote. Ez egonkortasuna sortzeko eta Nafar herritarren onura xede duten aldaketak oztopatzeko. Beraien hauteskunde porrota ez barneratzetik eratortzen dira jarrera horiek. Eta hildo horretan berean UPN eta PP zuzeneko mehatxutara pasatu dira. Nafar autogobernuarekin bukatuko dukeen 155. artikulua aplikatzeko aukera ipatu.
Aterkiak eskuan eta hiri euripean, atzokoan eguraldia etzen oztopo izan 100 iruñear udaletxe plazara gerturatu eta Espainiako gobernuaren jarrera salatzeko. Elkarritaratzean parte hartu zuten Gure Esku Dago, Geroa Bai, Euskal Herria Bildu eta Nafarroako Aldugu, ELA, LAB, SK, Steilas, CGT, N eta hiruko hainbat ordezkarik. Larun batean Bilboko manifestazioan egin bezala deitzaileek Alderdi Popularra, PSOE eta Ciudadanosen joera autoritario eta antidemokratikoak gaitzetsi zuten. Ohartarazi zutenez, Madrilek Kataluniako gizartearen aurka hartu dituen neurri errepresiboak ez dira lurralde horretara mugatuko eta askatasunen mugatzea ekarriko du estatu osora, baita Nafarroara ere. Mobilizazioaren antolatzaileek elkartasuna agertu zioten Kataluniako gizarteari eta konpromisoa adierazi zuten estatuaren errepresio jarreraren aitzinean erantzun herritar, baketsu, demokratiko eta bateratua sustatzeko. Ordezkarien hitzartzez gain aldarrikapenerako mezu eta kantuak ere aditu ahal izan ziren atzokoan. Bukaeran gainera demokrazia hitza irudikatu zuten oholtzan zirenek. Nafarroako herritarren erabakitzeko eskubidea defendatu zuten atzo Iruñean, Nafarroa bere etorkizuna erabakitzeko zilegitasun osoa duen subjektu politikoa dela nabarmendu zuten. Kalean ezik instituzioetan ere agertu dute gaur berean salaketa. Nafarroako parlamentuaren gehiengoak 155. artikuluaren kontra eta gobernaren kideen berehalako askatasuna eskatu baitu goizean. Euskal Herriko 13 udalerritan egin dituzte herri galdeketak, Euskal Herritarren erabakitzeko borondateari bide emateko helburuarekin. Pasaden ekainaren 5ean abiatu zuen Gure Esku Dago herri galdeketen kanpaina. Eta jada, 167 herritan burutu dituzte galdeketak. Asteburu honetan beste 13 herriren txanda izan da. Areatzan, Atxondon, Berangon, Erandion, Elantxoben, Galdakaon, Mundakan, Ibarrangelun, Leioan, Otxandion eta Getxon burutu dituzte galdeketak Bizkaian. Gipuzkoan aldiz, Andoainen eta Beizaman izan dute herritarrek bozka emateko aukera. Gure herria izan behar da gu nahi duguna, Euskaldunen nahi duguna. Ez kanpotek inposatu dizkigutena, orain dela egunkada urte hasita. Neutro mantentzeko, edonork eman dezakela erabakia bere iritzia, baina egia da batzuk oraindik ere badaudela Gure Esku Dago alde batera botatzen, beti berdinera. Ez da holan, baina bakoitzak bere etxean erabaki bezala nahi duena, ez? Baina halan dabe animatzen dugu jendea beste buelta baten batera eta berriro ere hurbiltzera eta jakitera benetan zertan dagoen Gure Esku Dago lanean. Normalean beste boskaketak 18tik gora izaten dira, eta oraingoan eurek ere aukera daukate, 16tik gorakoek ere aukera daukate boska emateko, haien erabakia hartzeko, iritzia emateko bebai, orduan hori ere garrantzitsua da, ez? Beste guztietan ez dute aukerarik, eta hau bai, orduan anima daitezela, boskatzera. Uste dute orain daukagula aukera erabakitzeko, hor dauzkagu testontziak, eta gure eguna da, ez? Guk daukagu hitza eta hor daukagu aukera. Eta azkenean beti gabiltza kejatzen edo eta aukera dagoenean hori da momentua esateko, zer uste dugun eta jendeak bere iritzia ematen duen. Gure Esku Dagoko kideek horrelako ekimenen garrantzia azpimarratu dute. Demokrazia baten oinarria herria bera dela aipatuz. Herriaren baitan kokatuz, bere etorkizuna erabakitzeko aukera eta ahalmena. Bai, galdetu dugu, galdera da nahi duzun Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa erabakitzea, geure kabuz eta azke. Ezin da zan. Nik uste dute gauzak dauden bezala ikusita gaur gatazka baten erdian gaudela, ez? Eta horrek eraman behar gaituela mobilizatzera eta hau bezalako ariketa demokratikoak sustatzera eta bultzatzera, eta horrek hurbilduko gaitu, segurazki azkenean erreferendumen edo galdeketa batera. Ez dakit izango den adostoa edo nolango izango den, hori da gure esperantza,
denon artean adostea, herritarrei entzutea eta herritarrok entzunaraztea. Garrantzi itzela dauka, ze demokrazia hitz egiten ari gara, erabakitzeko eskubidea oso lotuta dago demokrazia berarekin, herritarra garelako protagonista, gure etorkizuna erabakitzen dugulako, gainera erabiltzen ditugulako gure borondate hori adierazteko herritarroi aitortzen zaizkigun eskubide zibil eta politikoak, eta gainera erabaki egiten dugulako. Eta aktibo bihurtzen garela gure etorkizunean. Etorkizuna irudikatzea da gizakiarekin lotuta dagoen kontzeptu bat. Ze gizaki mota izango ginateke, gai ezin izango bagina gure etorkizuna irudikatzeko. Eta gure etorkizuna erabakitzeko. Oinarrizko kontzeptu bada. Beraz, herritarrak jabetzea parte hartu nahi dutela eta beraiena dela eskubide hori, horrek bidea ezartzen du. Eta beste demokrazia eredu batzu guretzat arrotzagoak direnetan, erakusten du diegun bidea da hori ez da gurea, hori ez da gure demokrazia. Bozken emaitzei dagokionez, udalerriaren arabera aldeak ikus ditzakegu parte hartzeari dagokionez. Parte hartzerik altuena Ibarrangelun eman da, herritarren 94,0 botoa eman duelarik. Portzentairik basuena aldiz, Leioan jaso da, 7,8 parte hartzearekin. Nabarmentzekoa da baita, Getxo eta Galdakao bezalako herri handietan, eguerritik arratzalderako partean parte hartzea bikoiztu egin dela, boto kopurua nabarmen igoz. Egunotan, demokraziak, boto emateak eta urnak balio hartzen baldin badu, hori egun Katalunian da. Katalunian, urriaren batean, Kataluniako herriak modu baketsuan, beste ariketa demokratiko batean, adierazi zuen zein den bere borondatea, zer izan nahi duten. Eta horren aurrean, Espainiako estatuak, Espainiako botere guztiek erantzun bortitza egin zuten. Jazarpena izan zen haien erantzuna. Benetan, zorionak gaur erabakitzeko posiblea eginten ari zareten guztioi. Erabakitzea libre izatea da, duina izatea da, etorkizuna gure esku sentitzea da. Eta hori gaur egun zuek egin duzue posible, herritarrok. Mesedez, txalo handi bat, Getxo parte hartu zuen guztioi eta 13 herritan. Gaur erabakiko duten guztientzat. Guztira, 17.814 herritarrek eman dute bozka azaroak 5 herri galdeketetan. Jadanik aurreko galdeketetan parte hartu duten 154.500 herritarrei gehituz. Larun batean egun osoko egitaroa aurkeztu dugu, prestatu dugu, eta goizean hasiko gara lehenik eta behin mahai inguru bat egingo dugu, goizeko 11etan, badakitola goizea mardala, larun batea izateko, baina hor mahai inguru bat jendartea, erakundeak eta desobedientziak inguruan, eta bertara etorriko dira Larraitz Ugarte, Urtzal Korta eta Mario Zubiaga, eta gai horren inguruan arituko gara, batez ere prozesu independentista bateri begira, desobedientziak ze egiteko izan beharko lukeen edo izango lukeen, pixkat horren inguruan hausnartzeko. Hori 12 harritan bukatuko dugu, eta gero 12 harritan jarriko dugu badaukagu Kataluniatik karritako autostontzi bat,
eta hori Gaskuña plazan jarriko dugu, eta nahi duenak modu simbolikoan bada ere bozkatzeko aukera izango du. Hortarako ere prestatu ditugu hautespaper batzuk, eta nahi duenak hori egiteko aukera izango du. Eta gero, auzoko dotak etxarangarekin eta hautestontzi hartu, eta ibiliko gara auzotik barrena, nahi duenak hautestontzi hori mogituz, nahi duenak bozkatu alizateko, ezta? Gero, jarraian, Bazkaria izango dugu, dokan bertan, Bazkari herrikoia, auzo Bazkaria, eta auzo Bazkaria eta gero, Barri eta Barre, monologo umoretsuak egiten dituen irlandez bat izango dugu, gero tombolak eta gero zortziretan kontzertuak hasiko zaizkigu. Eta kontzertuak eta gero disjokiak ere izango dira, beraz, horre egun osoko egitaraua badaukagu. Bai, Kataluniak izan duen eragina, batez ere izan da, pixka bat bizkortze bat eman dio, ekarri du, pixka bat urgentzi sensazio bat Euskal Herrira, ezta. Gu sortutakoak auzoan, guk ere ikusten genduen, ez atzera eta ez aurrera zegoela, indela urte bete hasi ginen, hemen prozesu independentista bat, eta ere ikusten genduen alderdien esparrutikan pixka eta atera egin bertzela ere, horrek ez duzen alderdiak alperikakoa denik, inondik inora, alderdiak berein papera ere bete behar dute, baina batez ere prozesu bat hasteko orduan eta prozesu bat bizkortzeko orduan jendarte zibilaren garantzia ezinbestekoa zela, ezta? Eta orduan guk auzotik behintzat ikusi genduen martxan jarri behartzala, eta independentziari edo independentziaren aldarrikapenari ere aurpegi konkretu bat eman behar zitzaiola. Hau da, zuk independentzia aldarrikatu dezakezu, baina independentzia horrek ez du ezer esan nahi espaldin bada konkretura juten, ez? Eta batez ere guk egin genuena edo saiatzen ari gena urte honetan zehar egiten da auzoko gai konkretuak hartuaz eta pedagogia independentista eginaz, estatu edo republika bat justifikatzea, ezta? Beraz, jorratzen ditugu auzoko arazoak, baina salto hori emanaz. Hau konpondu alizateko, bertan konpondu alizateko, arazo konkretu hau, hemen beharko genduke republika batek ematen dituen egitura batzuk, ez? Batez ere, parean dugun estatu edo 78ko regimen horretatik ez dagolako gauza hundirik egiterik, ez? Egin genuen irakasuntzaren inguruko lanketa bat, gero ekintza batekin, baina ekintza hori izan zen ja bukaera, aurretik beste gauzatuk ere egin genituen. Egin ditugu hitzaldiak, pensioen ingurukoak, egin ditugu kamisetak eta horako gauzak desente egin ditugu ere bai, horre saiatu gera eta horren ari gera pixka eta Amerikakoa pasatuta gero Osakidetzaren inguruko eta pixka eta osasunaren kontuarekin eta hori beti ere pedagogia independentistaren bitartez republikaren beharra aldarrikatuz horrekin jarraituko dugu hori pixka eta Amerika pasatuta gero, ez? Gero ebai etorri zaigu, askotan ere egiten dituzun plangintzak erapurtu egiten dira, ez? Eta hemen ere metroaren kontua badaukagu, horre auzoan. Hemen Laister obrak hasiko dira, metroko obrak hasiko dira, eta horrek adibidez, hemengo eskolako, jakintzako, jolaslekuaren erdia apurtu ez, desagertarazi egingo du. Obrak ere, ez egizen baten bora, zuaitz asko moztuko dira, egongo dira kaleak moztuta, eta auzoan kontrakotasuna handia dago, ez? Pixkat horri ere kaso egiten hasiko gera, eta batez ere komentatu duena, ez da, auzoko arazo, auzotarrek ikusten dituzten eta sufritzen dituzten arazo horietatik abiatuz aurrera egitea, ezta. Eta orduan, plangintza badago, baina segurazki plangintza hori aldatu egingo da, ez? Auzo bizi bada eta gauza asko daude hemen. Guk ere hemen egiten dugun gogoeta bat badago funtsezkoan zerbait, eta da gehiengoak sortu behar dirala, ezta? Hor alderdiek irudikatzen dituzte gehiengoak modu klasiko batean sortzen dirala, hau da, alderdien arteko hitzarmenen bitartez gehiengoak sortzen dirala, baina horrek bere mugak ditu. Azken finean, erritmoak geldotu egiten dituelako, eta ere alderdien mugak ezartzen zaizkiolako jendarteari. Ez gu pixkat hori apurtu nahi dugu. Azpitikan, asmoa da, gu txikitasunetatik, baina azpitikan hasi ezkero eta batez ere beste eskema batzukin jokatu ezkero, muga horiek handitu egin daitezke. Beraz, nik uste du betikan hasi behar du zerbait dela, baina horrek ez duz nahi alderdiak margen batean edo alde batean gelditu behar diranik, noski? Eta desobedientziarekin lotuz ere, horre desobedientzia instituzionalak eta desobedientzia zibilak elkarregin barko duten zerbait asmatu barko litzateke, eta beti lehen aipatu bezala, eguneroko arazoetatik abiatuz, ez?
Eta hor dago gakoan ikustu dute, batez ere zabaldu nahi baldin badat, independizmoak eraginkorra nahi izan baldin badu, artikulazioa egiturak eta hasi beharko luke, edo hasi beharko du alderdietatik kanpora. Gero horrek alderdi eragingo die, ez? Gauza aurrera di joan neurrian.